Iztuetan esne behia ditugu, gaur egun 30 esne behi ditugu jaizten, esnea ematen hasteko behi batek 10 izan behar du. Claro, erditzen duenean ez dakizu iskoa jaioko dan, arra edo urrixa jaioko dan, emea. Normalean urrixa jaiotzen dian guztiak etorkizunean 10 izateko izaten dira. Hoxek iskoa jaiotzen dienak, normalen esne behietako ustialekutan juten dira normalen gizentzeko zebaderota esango dugu. Oain arte beti behi frisoiak lan egin izan du dugu, oain dela 10-12 urte arte, non hasi ginen poliki-poliki behiaren arraza aldaketa bat ematen. Flebik arrazako behiak, Flebik arraza esango dugu kalitate altuagoko arraza badela. Esne gutxiago ematen du, kantitate gutxiago, baina kalitate altuagoa. Eta aldi beran haragian ere kalitate altuagoa dauke. Gaur egun, iztuetan herena edo gutxiagoia da, frisoi arrazakoa da. Beste herena esango dugu kruzeko behiak direla, hau da frisoia eta Flebika gurutzatu da. Eta beste herena da Flebik puruak dira. Orduan beti iskoa jaiotzen zena, gure zalantza zen edo zeatik behialdu behar duen hiltegitara. Kalkulatzen badugu, txekor batek hiri izateko 5 urte behar, 4 urtetara da hiria, baina guk kalkulatu dugu hiriak entzeko momentu optimoa 5 edo 6 urte direla. Hiria esango dugu dela, hiria da eltxetxu bat bezala. Zu hastentzea hiria hazten eta ez duzu benefizio ekonomikoik ikusten, hiriak 5 urte egin arte, da kentzen duzun momentu arte. Kentzen duzun momentuan, eltxetxu osoa berreskuratzen duzu, baina bitartean sientimorik ez da ikusten. Animalia hazten dijo. Orduan hori dela eta iztuetan ja belardiekin da balanak erozta lotagoa da naturarekin, ja aldaketa ematen guatzela 15 urte dogei dira, behiak larrera atea, abelurak bertan hazten dira, aldala urten aldan egun gehiena, kanpoan egitzen ditugu belarra jaten eta bere belar jale izatea errespetatuz. Orduan hiri baten bizia nolabait esateko da. Bere lehenengo urtean, bigantxekin batea hazten da, belardietan. Hau da, 6-8 hilabetetik aurrea ikudean egoten dira normalean, esango dugu pentsukin, etxeko forrajekin, belarrondukin eta hazten. Eta ja behin larrea atatzeko garaia dela ikusten duenen ja sendoxago daudelako. Baina 6-8 hilabetera edo larrea atatzen hasten dira poliki-poliki. Claro, iskoak eta urrixa tana batea atatzen ditugu, biak nahastuta. Gero, 1-2 urtetik aurrea ja pixkate aldatzen diho. Ja indartsuko die, orduan larrean errexago aguantatzen dute. Esan, 2. urtetik aurrera, hiri baten bizin ja aldaketa bat ematen da. Hau da, udaberri udaran, hementxe ondoan dagoagun aralar medikatea jotzen ditugu. 3. urtetik aurrea, 3-4 arteko hiriak ja ez ditugu aralarra jotzen. Beraiek udaberri udara ja beran pasatzen dute. Esan hiria haundi egiten dela, ja 3-4 ja pixu haundi dauke. Zenbat pixu artekoa ikusten? Hombre, gaur egun 6 urtekin kentzea iritsi geha, guk hau urten poderioz ikasi dugu. Baina bai 6 urtekin ikusi dugu, animalia sendogoa gala, pixu ere haundigoa daukela, engrasatu ere hobeto egiten da. Eta baina behin 4 urtetik aurrera esango nuke 1000 kilotik gora pixatzen likit lehikela. Segun hauek pixatu dezake 1000-200 kilo inguru esango dugu.